txamponakin eta eskudiruakin ordaintzen dozu, ala txartelakin bakarrik ordaintzen dauen horreitako basa. Gazte batzuk ez dabe, inoiz bez, banketxe bat zapaldu, eta nagusiei berriz ez dute behin bez bizun bat egin. Are txabaletara etorri gara bertako herritarrek banketxei buruz zer dakiten jakitera. Galderatxo bazuk, eskuko dirua erabiltzen dozu, ala txartela? Gehiena txartelak, eskuko dirua, gutxi hau. Bixak erabiltzen ditutun dion, bai. Beti normalien saiatzen az zerbait behintzat eramaten, bai. Normalien txartelakin, bai. Zeia itxuria galdu dute diru ateratzen etortiana. Saiatzen az mentipasetan diru aterateko, taberna batera fanbina zenien, dakitxeten aztauera txartelak txartelak onartzen. Bestela normalien txartelakin bakarrik. Gehienetan eskuko dirua erabiltzen dugu, nik behintzat. Ni bai gehienetan eskuko dirua. Eta orduen txartelik ez dozu erabiltzen gainien? Bai, erabiltzen du, baina ez dakik guztetak gehiago eskuan eukitxe ikusteko zenba dauketen, zenbak gaztetan duten eta hori. Tarjeta. Txartelarekin, noski, errazagoa da, ez duzu eskudirurik patrikan eramateko beharrik, praktikoagoa da. Ni gaztean nintzenean txartelak ez ziren existitzen. Eta basara gestinoak eitxera bankuetara joten da horretako, ala online eitzen dozu dana? Ja, dana online. Toketa jaten nien etortzen az hormoruen, baina bestela normalien edo mobiletik itzen dut edo emailez. Orduen errezagoa itzen jatzu, online bidez gestino horrek eitxia? Bai, normalien bai. Bankura ez naiz joaten, egiten dute etxien. Internetei bidez, danak egiten du. Transferentziak eta olako gauzaak. Online nada. Online ezerrez, zerbait egiteko beharra dudanean, zuzenean sukurtsalera joaten naiz. Eta adibidez, banku batera joan zaiera azkenengo aldia, noz izen da? Atzo, diru ateratzen. Eta gestino bat eitzen adibidez? Ez dakiten nahiz akordetan. Indala asko. Hori ez dakit. Joan zaie inoiz baina? Te diria que no. Eta kartilla bankuen erabiltzen dozu adibidez, ala hori ja oso zaharkituta geratzen? Hori ja gelditzu da oso atzien gelditzu da. Hori ja nik ez dakit nire gurasoak eukiko zaien, baina ni nire gestinoak hasi nazenetik itzen ez dut erabili inoiz kartillaik. Ez dut erabili. Bueno, bai, dauket bat etxean txikitakoa, baina ez dut inoiz erabili. Nik inoiz ez dut erabili kartilla bat. Bai, hori da oharretarako dudana. Argia, ura, telefonoa, denerako hori erabiltzen dut. Eta badaukozu jente nagusiri familian adibidez zure laguntza behar izaten dagoena gestinoak eitzeko? Amamatik etortzen naz, eta pasetan naz, baina, igual batzutan aprobetxan dut nire zehoz eitzeko, baina normalien neria dana online. Bai, amai adibidez. Amak adibidez ez dauko onlineko ez sarreraik ez ezer, eta zeo zerbir badauk eukitxen dotzau, edo bestela bera bai joaten da bankura eta bankutik itxen dau. Bai. Jente nagusi orduen bai ikusten duzu bankuetara? Bai, nik uste du gainera gero dela konfiatza falta be bai, ez? Onlineko horrek emuten dotzun hori, ez? Bat ez dauilako ordenagailua kontrolatzen, eta bi, nik uste dut konfiantzia dela, ez? Adibidez nire eta edo bizuma itzen zelan erakutzi hilinaz. Nik ez, nire familia bakarrik nire ama duke bizuna, así que... Eta bizuma adibidez erabiltzen duzu? Bai, egunero. Lagunen artien eta ibiltzen garen nien, dana bizuma batek ordaintzen dago, eta gero bestiak bizuma, bai, asko. Asko erresten ditu gauzak, bai. Bai, bizuma, bai, asko. Nik esango nauke banketxetara etortzen den jentia, loinala 5-10 urte tarteko, tarte horretan etortzen zen jente berdina dela, jente gaztia ez dela etortzen, eta etortzen da nien izen dela diru ateratzeko, como mucho hortarako. Eta joeten zaren nien bankura normalien zertarako izaten da? Diru ateratzeko. Hori diru ateratzeko, eta jazta.